ongi etorri magazinera, gaur hortzeguna maiatzaren bortz, bi elkarrizketa izanen ditugu alde batetik, Angel Rekalde Navarraldeko kidearekin egonen gara, Gernikaren oroitzapena gurera ekarriz joan den astean urteurrena izan zelako, bombardeak eta horren urteurrena, eta horretaz eta gauza gehiagotaz berarekin arituko gara. Az gaitezen, lehenik eta behin betiko edukiak ikusten. Efemeridekin hasiko gara. 1484 urteko maiatzaren bortzean, Kristobal Kolonek gaur egungo Jamaika aurkitu zuen. 1918 urtean Orson Welles zine zuzendaria jaio zen. Maiatzaren bortza ere zen, baina 1954 urtea Gandhi aske utzi zuten 21 hilabete preso egon ondoren. Eta 1987ko maiatzaren bortzean, Veneziako udalak hirian sartuko diren turista kopurua mugatuko duela jakinarazi zuen. Ikus ditzagun gaurko lerroburuak. Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira, gaur maiatzaren 5 da, osteguna hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Carlos Hirugarrenaren gurutzearekin saritu dituzte Cesar Oroz marrazkilaria, Fermin Goñi idazlea, Aitor Etxarte pedagogoa, Sandra Ollo editorea eta Josefina Campos mugimendu memorialistaren sustatzailea. Koronavirusak eragindako ospitalo okupazio egonkor mantendu da, intzidentzian eta ospitalartzetan gora egin arren. Nafarroak marka guztiak hautsi ditu apirilean lanean eta kontratazio mugagabean. Iruñeko udalak zuhurtziaz bertan bera utzi du 2022ko San Ferminetako kartelaren aukeraketa. Webgunearen bidez egindako bozketetan iruzurra egon daitekelakoan. Nafarroko gobernua gaitasun handiko behi aztegi berrien instalazio etenda mantentzearen alde agertu da. Uharteko oinezkoentzako eta bizikletentzako pasabide berriak Itaroako bizitegi eremua merkataritze eremuarekin lotuko du gaurtik aintzinera. Gobernuak argi berdea eman dio berdintasunerako plan estrategikoari eta 273 neurri ditu. Eskubide sozialetako departamentuak herritarren parte hartzea prozesua ireki du, desgaitasuna duten pertsonen arretari buruzko foru legearen aurre proiektu berriari ekarpenak egiteko. Kulturak museoen boterean Nafarroan kanpaina aurkeztu du sektorearen rol sozial, kultural eta ekonomikoa ikusarazteko. Paiazoak zibiboxen izanen dira, maiatzeko larun batetan txikienei zuzendutako eskaintza ludiko batekin. Mendebaldea aurre eskolak aurrera egin du, eraberritze integralaren obretan bere espazioak egokitu eta berritzeko eta horrelako ikastetxen baldintzak ezartzen dituen foru dekretura egokitzeko. Iruñeko udalak ikastetxe publiko eta itunduetako lehen hezkuntzako 5. mailako ikaslei zuzendutako Ezagutu dezagun Iruña hezkuntza programaren antolaketa lizitatu du. Udaberriko feria ospatuko da Hortziralean Donezteben. Eta pasagaidezen agenda ikustera. Gaur hortzegunean 2 urte 4 hilabete eta egun bat dokumentala izango da Arangurengo Kultur Etxean. 7etan izanen da eta azpitituluak izanen ditu gaztelaniaz. Bihar Hortziralean goazen 8.0 antzerkia Aranguren Kultur Etxean arratsaldeko 6etan. Eta Lilo taldearen kontzertua ere 7etan geltokin kilometro 0 kultur zikloaren baitan. Horretaz gain, urtu aurretik liburuaren aurkezpena ere egonen da Zaldiko Maldikon 8etan. Aurkezpen musikatua izanen da Xabi Borda eta Felipe Murilloren eskutik. Larun batean Euskararen eguna izanen denez, ekitaldi andana bat ditugu. 12etan Antsoainen hasiko da besta, egitarau bete batekin, Kalejira erraldoiak, Poteoa, Saio Alkaiza eta Julio Soto Ezkurdiarekin ere egonen dira eta abar luzea. 11etan ere hasiko da Arangurengo Euskararen eguna.
Eta ordu berean ere, Orkoien, Oltza eta Eutxauriko euskararen eguna ere izanen dugu. Horretaz aparte, Xamariko eguna ameketatik aurrera jaso ikastolan, haurrentzako jolasak egonen dira. Ordu batan zapata berriak umetxoentzako antzerkia egonen da Mendilerriko Zibiboxean. Haurrendako sormen gunea izanen da marrazketako tailerrak egonen dira Tokio Arroxa izenekoak. Kondestable Zibiboxean 8:30 7:00. 8:30 manifestazioa Antoniutitik. Herritarrak ez gutxietsi eskubideak guztiontzat lelopean. Eta azkenik, Anariren kontzertua Gaiarren. Eta orain egunkarien azalak. Diario de Notiziasekin hasiko gara, honakoa nabarmendu dute lerroburu nagusiaren bidez. Langabezia jeitsi egingo da berriro apirilean Nafarroan eta kontratazio finkoak markak hautsi ditu. Azaltzen denez, 962 langabe gutxiago daude. 3 kontratutik bat mugagabea da jada, serie historikoko proportziorik handiena. Enplegua hazten ari da, industriaren moteltzea gora bera. Argazkian Sadarren Osasunako jokalariak armaietara txaloka, 4.000 ikaslerentzako osasunismo lezioa jarri diote izenburu. Beste lerroburu batzuetan, San Ferminetako kartelaren aukeraketa bertan behera geratu da, iruzurra egon daitekeelakoan. Obra bereko boto kontzentrazio ezoikoa ikertzen ari dira. 4,2 milioi Nafarroako udalerrien energia gasturako. Eta bertze lerroburu batean, B-Planet eta NTDD Nafarroako Volkswagenen lagun autoelektrikoen proiektuan. Diario de Navarra. COVID testen salmenta berriz ere igo da Nafarroan, kutsatzeen gorakada dela eta. Ospitaleetan 83 gaixo gehiago daude ospitaleratuta. Argazkian Sergio Herrera Sadarren aurrak agurtzen, eta izenburuan ilusio gorritxoa. Beste berri batzuetan, bularreko minbiziagatik bajan dagoen bitartean emakume bat kaleratzea bertan bera utzi da. Apirilean 1949 lanpostu berri sortu ziren Nafarroan. Eta Gara egunkariak lerroburu honekin ireki du bere azala. 2 pertsona hil dira Bilbon, edukiontzi batean eta parke batean. Aldundiak alboratutako 20 urteko gazte migratzaile bat hilda ageri da Zabalgarbin eta etxerik gabeko beste zulo bat erdiguneko parke bateko banku batean. Salatu dute ez direla gertakari isolatuak. Argazkian abortuaren aldeko manifestazioetan estatu batuetarrak. Herritarrek abortuaren alde egin dute lerroburuan. Bertze berrietan, barrikadak daudenean edo aireportuak mozten direnean espiatzeaz hitz egin du Roblesek. Eta manifestazioa hilaren 17an, gizon gehien heriotzen aurka Bilbon. Berria egunkariaren lerroburuan letra handietan, Frantziako ezkerrak batasuna adostu du, sozialistek ere elkartuta. PSek ontzat jodu intsumisoekin, komunistekin eta berdeekin batera aurkeztea asambleako hauteskundeetara ekainean. Alderdi sozialistaren kontseilu nazionalak oniritzia eman behar du ituna formalizatzeko gaur. Azaleko argazkian antzezlan bat ageri da, izenburuan krisiaren bandera. Ekidak Agirretarren bandera antzezlana estreinatuko du etzi Azpeitian. Familia baten bizimodua kontatuko du. Bertze berrietan, mugarri baterako bidean, parlamenturako bozak dituzte gaur Ipar Irlandan. Inkesten arabera emaitza historikoa gerta daiteke, Sinn Feinen garaipena. Eta emakume bat eta haren 3 seme-alabak etxegabetu dituzte Arteagan. Bukatzeko Euskal Herria irratia. San Ferminetako kartelaren izendapena behin-behinean eten du udalak, web bozketan atzemandako ustezko iruzurrarengatik.
Ordutegi zehatz batean kartel baten aldeko boto ugari pilatu omen dira. Bertze berri batean, Inigo Aranberri aktorearen hitzak. Patria sariaren polemikak erakusten du zauri asko itxi gabe daudela. Foru parlamentuak Saharar herriarentzat konponbide justu eta iraunkorra bilatzeko duen konpromisoa azpimarratu du Uhaldek. Fronte Polisarioaren ordezkari Abdul Arabiarekin bilera egin du parlamentuko presidenteak. Eta gaurko eta biharko eguraldia. Hortzegunean ostarteak izanen ditugu. Hodeiak batik bat kostaldean pilatuko dira, bereziki arratsaldean eta ekialdean, izan ere itsasotik behe hodeiak sartuko dira. Barnealdean eta bereziki hegoaldean giro eguzkitsua nagusituko da. Goizean tantaren bat bota dezake Kantauri isurialdearen ekialdean, baina orokorrean ateri egongo da. Haizea aldakor eta ahul ibiliko da goizean eta arratsaldean iparraldera egingo du, bolada gogor batzuekin hegoaldean. Temperatura maksimoak apur bat igo egingo dira. Ostiralean ildo beretik joango da eguna. Hodeiguneekin jarraituko dugu. Hodeitza ugariagoa eta trinkoagoa izango da ipar partean, eta Kantauri isurialdearen ekialdean tantaren bat ere bota dezake. Hegoaldean giro eguzkitsuagoa espero da, ostarte zabalekin. Eguerdi inguruan iparraldeko haizea nagusituko da, baina suabe ibiliko da. Temperatura maksimoak beste pixka bat igoko dira. Eta lehendabiziko elkarrizketa honetan, Angel Recalde, behin baino gehiagotan egona hemen, Navarraldeko kiderekin gaude. Arratsaldeon, Angel. Arratsaldeon. Mil esker etortzeagatik. Hain zuzen ere joan den astean, apirilaren 26an, data bat Euskal Memoriaren kalendario horretan, ez? Apirilaren 26a Gernikako bombardaketa 1937an, eta horretaz hitz batzuk eginen ditugu zurekin, Angel. Oroitarazi guzu, batez ere gazteek, haien ez dugulako ezagutzen hainbertze historia, ze gertatu zen Gernikan 1937ko apirilaren 26 horretan. Oso ezaguna da mundu mailan, ez bakarrik hemen baita ere gure artean, baina zehazki gertatu zena zen aurrek urtean gerra hasita zegoela, Franco sortutako altxamendua horren harira gerra, batzuk esaten dute gerra zibila, benetan izan zen ejertzituaren gerra populazioaren kontra, erregimen errepublikanoaren kontra, eta hori, baina azken finean Euskal Herria, gerra horrek edo altxamendu horrek bereiztu zuen lurraldea bi aldetan, ez? Esaten zutena, lurralde nazionala, esaten zuten fatxek, eta lurralde republikanoa. Azken finean gure herria bitan banatuta gelditu zen. Ejertzitua alde baten zegon, erreketekin eta molarekin eta hori, eta berehala hasi ziren beste lurraldearen kontrako erasoa. Eta eraso hortan, urte baten edo iraun zuten, aguantatu zuten abertzaleak neurri baten, errepublikanoak, eta erasoaldi hortan, gerra hortan, gauza asko gertatu ziren, frentea jun ziren mugitzen eta hori, eta momentu baten, Bizkaian batez ere, baina baita ere Gipuzkoaren zati bat eta Arabaren beste zati baten, kokatu zen lurralde aske bat, nolabait esateagatik, ez? Eta hor iraun zuten, aguantatu zuten, kriston esfortzua egin zuten euskaldunak, bere esparrua libre mantentzeko, eta neurri baten garai hartan, kontestu hortan, gerraren kontestuan, lehendabiziko estatutua eman zen. Estatutu hori gerra baldintzetan, praktikoki independentzia nolako, baina lurralde txiki baten, ez? Baina hola antolatu ziren. Orduan, fatxek, alde nazionalak esaten zuen moduan, beraiek hitz egiten zuten moduan, besteak nazionalistak ziren, hauek nazionalak, da gerraren terminologia, erabili zuten denetatik. Eta besteen artean erabili zuten aliatuen, italianoak, fatxak, fasistak, eta nazie, Legion Kondor naziek, alemanak, abiazioak populazioaren kontra. Hori izan zen,
gerraren kontestuan mundu mailan lehendabiziko probak, lehendabiziko esperimentuak. Eta egin ziren Euskal Herrian. Gure kontrako, gure populazioaren kontrako. Eta zehazki, Gernika hori egin zuten olako bombardaketa. Ez zen lehendabizikoa izan, lehendabizikoak izan ziren Aramaio, Durango, Eibar, Bilbon pila bat izan ziren, Barakaldon, toki askotan, baina esanguratsuena eta gogorrena Gernikan izan zen. Bazeukan bere logika, eta Xaberiru historialariak kontatzen zuen, nola Alemaniako armadak edo abiazioa Lufthansak, Legion Kondorrek zehazki, oraindik nola lehenak ziren esperientzia zaukatela eta esperimentatzeko erabili zituzten gure herriak eta hemen esperimentuak egin zirela hemen. Horregatik desberdinak izan ziren bestelako bombardaketa txikiagoak, Durangon, Eibarren eta hori, eta bazijoa zen probatzen, eta arma berriak, bomba berriak, estrategia, teknika berriak, eta gordinena eta gogorrena gorde egin zuten Gernikarako. Zergatik gorde? Toki oso simbolikoa zelako eta hori ere olako ekuazio baten sartzen delako. Ea ze eragina daukan olako toki maitatua eta nolabait beneratua, ze eragina zeukan olako bombardaketa baten. Eta gainera erabili zuten populazio pilo bat bildu zelan azoka eguna zelako eta orduan kriston triskantza egin zuten. Eibarren bombardatu zuten bomba berezi batzukin, igual 50 kiloko bombekin. Durangon, 100 kiloko bombekin, desberdinetari. Gernikan, hiri handiago eta jende gehiagorekin eta hori, erabili zituzten bomba potoloago, 250 kiloko bombekin, gainera estrategia batekin, bota zituzten taldeka, 3 bomba batera, taldeka botatzen zituzten, hola efektua eraginkorrago izateko, elkarrekin, eta gero gainera bota zituzten bomba incendiarioak. Eta gero gainera jendea hor zegoela galduta eta hori, ametraiatu zuten populazioa. Osea, izan zen, eta horrekin lortu zuten kriston triskantza. Orduan, Gernika, egun hori lehendabiziko, humanidadeko lehendabiziko olako bombardeta bihurtu zen, nolabiteko erreferentzia edo simbolo bat mundu mailan. Hori izan zen, horregatik Gernika da mundu mailan lehendabiziko bombardaketa masiboa eta hain hiltzailea, hori da Gernikakoa. Gero horrek izan zuen, polemika, debatea, Frankoak esan zuen, gu ez geha izan, gorriak izan dira, gorriak ziren, errepublikarrak, ez? Baina hori mundu mailan berehala hori argitu zen, atera zen, eta polemika hori oso gordina izan zen, baina llegatu da gaur arte, eta oraindik hor koleatzen du, ez? Baina hori argitzeko, oso argia zegon, atal batzutan, toki batzutan eta hori, baina hori argitzeko Picasso, garai hartan, igual pintorerik famatuena, eta modernoena eta hori, berak egin zuen kuadro hori salatzeko. Eta kuadro hori, Gernika, bihurtu da hori herrien kontrako barbariaren simboloa, mundu mailan. Osea, Gernika oso lotuta dago Picassorekin, bere esanahiarekin, gertaera honekin. Hartu du dimentsioa handia, ez? Euskalduen oroitzapenean ere, ito gogor bat, zerbait, ez? Barrabaskeria bat izan zena. Hain zuzen ere, apirilaren 26an joan den astean, egin ziren nola, ez? Omenaldiak urtero bezala, erraten da lehenbiziko aldiz gobernuko delegatu bat bidali zutela omenaldi horietara, eta gobernuak egin zituen deklarazioetan, salatu zuen, ez, han gertatutako bombardaketa, baina ez zuen barkamenik eskatu. Eta hemen, altxatu ziren ahots andana bat, kexu, haserre, gobernuak ez duelako barkamena eskatzen. Zer gertatzen da Espainian, barkamena ez eskatzeko, zergatik aldarrikatzen dute Euskaldunek gobernuak oraindik barkamena eskatu behar duela? Oso garbi da zer gertatzen den, nik esango nizuke hor badagola atzean nolabaiteko zinismoa edo, baina azalduko dizut. Gertatzen dena da, hori gertatu zela, urtetan inork ez du asumitu, Frankok esan zuen bera ez zela izan, eta hor gelditu da. Eta beti egon da nolabaiteko negazionismoa, beti.
Ez gea izan. Baina gero atzetik etorri da nolabaiteko revisionismoa, baina baita ere negazionista esanez. Bueno, bai, igual izan zen, baina ez horren beste, ze baita ere beste bersio bat, gezurraren beste bersio izan zen. Bueno, bai, bombardaketa txiki bat izan zen, baina hori gero aprobetxatzeko eta salatzeko gorriek erre zuten herria. Osea, gezurraren gainean, ez? Hori gertatu da. Zer da horren ondorioa? Ba, debate maltzur hori gaur arte ailegatu da. Eta orduan, espainolek sekulan ez dute asumitu herri baten kontra, teorian beraiek esaten duten bere herria den herri baten kontra bombardaketa egin dutela, ez? Olako basakeria egin dutela. Ez dute asumitzen. Eta prozeso gezurtzaile edo honen emaitza edo da momentu honetan gobernuan ezkerreko jendea dagola, teorian garai hartako gobernuaren jarraipena zeukatenan, bereik soekoak direla, eta ez dute asumitzen hori gobernu, osea, estadu horrek egin duenik, ez dute asumitzen. Esaten dute, ez, gu ez gea, hori oso garbi esan du Denis Itxaso, gobernadore zibila, delegado del gobierno delakoak, ez? Bera esan du, guk ez dugu asumitzen, gu Frankoaren ondorengoak garenik. Ba bai, zuek zarete, estadu horren jarraitzaileak. Sekulan ez da apurketa eman, Franco diktadura, transizioa eta gero demokrazia horren jarraipena, apurketa sekulan. Hemen, gainera hori monarkia jarri zen, republika sekulan ez da bueltatu. Orduan, aitzaki hori erabiltzen dute, hori ez, gaitzesteko, bai, asumitzen dute, lehendabiziko aldean, 80 urte pasata, 81 urte, 85 urte pasata, asumitzen dute hori gaizki egon zela, lehendabiziko aldian, 85 urte ondoren, baina oraindik ez dute asumitzen, beraiek izan zirela, espainolak, estadua. Alemanek adibidez, gauza bera izan zuten, eta ja aspaldin, beraiek gaitzetzi zuten, eta barkamena eskatu zioten, Gernikako herriari ekintza horregatik esan zuten. Hori astakeri bat izan zen, eta barkamena. Karo, barkamena eskatzean asumitzen duzu nolabaiteko erresponsabilidadea izan duzula. Eta espainolek hori ez dute onartu nahi. Ez dute asumitu nahi. Eta horretarako beti distantzia jartzete. Nolabaiteko lehen esan dizuana. Frankokin hasi zen negazionismoa, eta neurri baten negazionismo hori itxura desberdinekin, baina mantentzen dugu. Ez ziren horren beste hildako izan. Gorriak bere parte hartu zuten, eta orain, baina gu ez ginen izan. Joko zikin hori da. Hain zuzen ere, gainera, badakigu alderdi sozialistak ere, ez dituela inolaz ere errestasunak jartzen, memoria historikoaren lanketa horretan, ez? Bel Pozuetarekin egin genuen hemen elkarrizketa batak, eta berak kontatzen zigun, gerra zibilean, zibila ditutako horretan egondako hildako haunitzen memoria indusketak egiteko eta arazoak bertzerik ez zeudela, ez? Ez direla sikiera errekonozitzen biktima bezala, eta hor dena trabak, erraten den estatu sakon horren partetik, ez? Azken finean, gauza bera da. Azken finean da, bai, nolabaiteko aldaketa orain sobe dago, ezkertiarrak eta bar, baina azken finean horra gintzen duena estadua badauka bere inertziak, bere interesak, ez ditu errekonozitu nahi, eta hemen oso garbi ikusten da, bere erantzunkizuna eta bere izena. Azken finean horratzean implikazio asko daudelako. Hor, atera beharko zen, informazioa. Oraindik badago lege bat, ley de secretos oficiales, oraindik hor agintean dagona, eta horrekin estaltzen dute, eta jarraitzen dute dena estaltzen. Ez dute ezer atera nahi, eta dena lotuta doa. Memoria utzi lasai, ze azken finean oraindik ateratzen bada dana, ikusiko da, poterean gaudenok, sistema bezala, bankuetan, konsejo de administrazioetan, eta bar, azken finean, elite berbera. Gerra irabazi zuen elitea. Orduan, guazen dena estaltzea. Baina dena lotuta, esan dezuna, memoria historikoarena, kapitulo bera da. Atal desberdina, baina kapitulo berean. Ez dakit, Angel, aipatu dugu, nola erresponsabilitatea zegoen Espainiar estatuan, edo, behintzat bando nazionalean, frankistan, haiek errazetu da, haiek ez zirela izan zirela, naziak eta faxistak.
zein zen frankismoaren eta Alemania nazi eta Italia fascistaren arteko harremana? Zeren gero egia da, Bigarren Mundu Gerran, Espainia ez zela sartu, frankismoa ez zela sartu aliantza horretan, akaso ezin zutelako, ez dakigu, baina, zein zen haien harremana? Harremana oso zuzena zen. Gerra hasi zenean, Franco eta hoien atzetik zeuden olako potentzia deleje deitzen zena, ez? Alemania, Italia eta bartabar, ez? Eta garbi, hemen ikusi zen, nola militarki implikatu ziren, eta zehazki abiazioarekin, Lufthansarekin, eta bartabar, ez? Bombardaketak, armak, eta bartabar. Besteak berriz, arazoak izan zituzten aliatuekin eta aliatuen laguntzarekin. Errusia nahiko implikatu zen, baina nahiko urrun zegoen, baina adibidez Frantzia, Inglaterra, Estatu Batuak ez ziren gerran implikatu, ez? Baina hauek, frankistek garbi, hori oso dokumentatuta dago, ez du merezi, hori, gero zuk esaten duzuna, gero bueltan, Gerra Mundiala hasi zenean, zergatik Franco ez zen implikatu besten, alde batetik oso ahul zegolako, Espainiak ejertzito bezala ez zuen ezer kontatzen mundu mailan, ez zeukan mediorik, gerra oso gordina izan zen eta itota zeuden, eta beraientzat konpromiso bat izan zen, eta horregatik ez. Eta gainera nire ustez Franco berehala usain duzun, gauzak ez zirela errez izango eta distantzia jarri zuen. Baina alderantziz ez, babesa totala izan zen, bai armatan, bai tresnetan, rekursotan eta mediotan. Erabat. Daude erreferentzia pila, Donostin, Iruñan, ikusi dugu naziak desfilatzen, paseatzen, hori beraientzako zen bere erretaguardia. Nazi eta frankisten konnibentzia erabatekoa zen, erabat plano guztietan. Gero harremanak zailak zirela, hori beste plano baten, adibidez, bilera bat egin zuten Hendaian, Hitler eta Franco, argazkia dago, eta hori, gerra ondoren, eta hori, eta hor negoziatu zuten ze implikazio eta ze distantzia jarri, baina negoziak eta bat zen, entendimentua totala zen. Leno, Angela, aipatu dituzu, zergati batzuk, baina horran galdetu nahi diztun, zergatik Gernika, ez? Ezagita doze egongo zaren erekin, pentsatut bi arrazoi nagusi daudela, bat euskal identitatean, toki aski simbolikoa zelako, eta bertzetik gerra testu inguru horretan, ez? Emilio Molaren inbasio horren barrenean, toki estrategiko bat zelako akaso Gernika, ez dakit, ez? Industria bazuen, agian Bilbo hornitzeko bideak. Arrazoia da lehendabizikoa, esan dezuna. Gerra frente hortan aurrera eraman nahi zuten, eta Gernika ez zen estrategikoki ezer, ez industrialdetik askoz gehiago zen Bilbo edo margen izquierda oroar, labe altuak eta bar, edo zen kasutan askoz gehiago eta Gernika zen herri rurala, bazuzkan fabrika pare bat, baina batez ere hori azoka eguna zen, ez. Arrazoi estrategiko bat ere, gero gainera gerra gainditu zenean, hor sartu ziren inolako problemik gabe, horrez zegoen, horlako erreferentzia ez zegoen, ez daki retaguardia bat, edo armada, edo ez daki zer infrastruktura, zegoen, ezer. Ez, arrazoia da, lehen esan dezuna, erabat simbolikoa. Gernika toki simbolikoa zen euskaldunentzat, Euskal Herri osorentzat, azken finean, da simbolo bat. Eta ni jarriko nizuke, esaten duzu, hori Bizkaian, ez. Gernikako arbola izan da euskaldun guztien kanta, karlistaldietan, gamazadatan, eta beti, bai abertzale, nazionalistak eta hori aldetik, baina baita ere karlistek izan dute Gernikako arbola, bere himno edo ikur nazional gisa. Sekulan ez dugu izan, Gernikako arbola bezalako kanta gure artean, simbolikoki, politikoki. Baina gero Gernika zan, hori ez, foruen kokapena, memoria gune bezala importantenetako bat, potente. Hor zegoen, nolabait esango dizuke, dato bat emango dizut, Jose Antonio Agirre, lehendakari kargoa asumitu zuenean, juntzen ara bere diskurso egitea, eta bere kargo,
ez dakit, esatea, onartzea, simbolikoki, zergatik, hori Euskaldunen askatasunen erreferentzia zelako. Horregatik bombardatu zuten, horregatik. Esaten zut, hori da, memoriagune importantea, eta hor, esan nahiak pilatzen dira, ez? Hasieran zan, hori, libertaden kokapena, arbola eta bestea, hor zeuden junten etxea, hor biltzen ziren gizon libreak eta hori, gizonak, garai hartan, eta horregatik Gernikako arbola, eta horregatik erasoa eta bombardaketa. Baina, adibidez, entzuna dut molak, gero errantzuela, ez mozteko zuhaitza, Gernikako arbola, hori zela hemengo foruen ikurra, ez? Eta errespetatzeko. Orden, norbaiti, ez? Ez egite, harri berriro esango dizut, zinismo punto bat bazegola. Hombre, kontutan izan behar duzu, molak bazeukala bere indarra jenden aldetik, karlisten artean eta erreketen artean. Eta beraientzako hori toki oso esanguratsua, emblematikoa zela, ez? Eta orduan, karo, berak ezin zuen horren kontra jun. Gainera hori ja egina zegon, gaindituta zegon, berarentzat ez zen inolako helburu edo helmuga, ez? Orain, errespeta dezagun, hau, bombardatu ondoren. Ez, hori ez da zinismo hutsa. Angel, bukatzen joateko, ixteko, bombardak eta horrek utzi zuen simbolo bat, handi izendako segurazki eternoa dena ez, Picassoren Gernika kuadro famatu hori, gainera berriki berriz ere ahoz-aho ibili da, Ukrainiako gatazkaren arira. Zuk aipatzen zenuen lehenago, gainera ez dela inbeste gerraren simboloa, baizik eta barbariaren simboloa. Hola definitzen da, ez? Herrien kontrako barbarien simboloa. Hori da hitzak. Baina, azken finean, zuk esaten da gerraren, baina ez da gerra konbentzionala edo bestelako gerra da, hori ez, herrien kontrako gerra. Herrien kontrako bombardak eta gainera hori ez, modu abstraktoan, gainetik etortzen zaizuna, bakarrik galdetu nahi dizun, oraindik ere Gernika haunditzez ikusten ditugu han-hemenka. Bai. Nolabait garai hori inauguratu zen, eta hori bihurtu zen gerraren forma bat. Herrien kontrako, lehen gerrak, hori ere esatea nahiko problematikoa da, ez? Baina, suposatzen da, kaso askotan gerra ziren ejertzitoen artean, badator ejertzito bat, bestea aurre ez dakizer, eta populazioa sufritzen du, baina gerra ez da egiten populazioaren kontra, sufritzen du, esaten dena, daños kolaterales, logikoa, beti izan da horrela, baina eski horrez, hor juntzan, populazioaren kontra, hor ez zegoen ejertzitorik, hor ez zegoen armadarik, ez zegoen bunker bat, zegoen ezer, populazioaren kontra, mina jendeari egiteko asmoa izan zen. Oso garbi. Eta hori da, zoritxarrez esaten duzun moduan, gero martxan jarri dena, ez? Dresden, Londresen, mundu mailan, eta gero Hiroshima, Nagasaki, eta momentu honetan baita ere Ukraina eta holako tokitan. Ja ez da gerra bat, hori irabazi nahi dut edo lurraldez, ez, hor dago etxaila. Bere indarraren atal bat da jendearen atxikimendua, jendearen laguntza eta hori, jendearen kontra noa. Hori ja da barbari. Hortxen, Angel Rekalderen hitzak, gure omenaldi txiki hau egiten ere, Gernikako sarraski horri gure memorian ere mugarri handi bat dena, ez? Zoritxarrez, hito handi bat. Angel, bakarrik bukatzeko, bertze toke batekin, ez hain tristea, ez da egiten triste ere bai da, baina egiten ari zarete, justo orain, Amaiurren Gazteloren inguruko liburu bat, komiki bat, oraindik ez dago erraten genuen platerean, baina dago janaria prestatuta, ez? Bai, janaria prestatuta eta orain alde teknikoak falta zaizkigu. Benetan daukagu komiki bat oso esanguratsua, gure asmoa da jendea ikustea nola gertatu zen Amaiurko batalla eta gazteluaren prozesua. Eta gero beste aldetik hori komikiaren proiektua hori ja egina dago, eta liburua da idazle batzuen artean eskatu diegu olako ekarpen batzuk, eta Jose Luis Orella, Xabier Irujo, Mikel Zuza, Pello Monteano, olako historialariak egin digute bakoitzak atal bat. Gutxi gora garai hartan ze sekuentzia izan zen, ze kontestu internazionala, gertaera hau ze gertatu zen, gazteluarekin ze gertatu zen, olako egin dugu ekarpen guztiekin liburu erresa, oso erresa,
irakurtzeko oso komodoa eta hori, eta ideia global bat garaetako, hor sartzen da kontestuaren garaian, eta hori, gerra, konkistaren kontestuan, eta hori da, eta liburu oso atsegina, erresa, eta aber laizter datorren astean edo eskura daukagu. Begira, hor gainera konexio bat egiteatik bi gaien inguruan lehenu egon naiz irakurtzen, nola Lauaxeta Gernikako bombardaketak ikustera joan zenean atxilotu zuten eta gero fusilatu zuten, eta Lauaxetak badu olerki famatu bat, ez? Amaiurko gaztelu beltza izenekoa, orduen konexio txiki hori, ez? Erabili dugu hori komikiaren titulo gisa. Amaiur gaztelu baltza. Amaiur gaztelu baltza, eta jarri dugu poema hori egia da esan dezuna, hain zuzen, Lauaxeta garai hartako poeta esanguratsua euskaldunen hori ez gure historian dagoen handienetako bat, eta justo bera jun zen Gernikara eta kasualidadez harrapatu zuten eta gero fusilatu. Osea, lotura izan zuen baita ere Gernikako sarraskiarekin. Hola dira gauzak. Justo titulu hori, hain zuzen, lotura hori aprobetxatzeko. Eta ikusteko baita ere Gernika, Bizkaitarren memoria eta Amaiur eta Nafarro dena bat dela. Hortzen zuen omenaldi txiki hori, mila esker Angel Rekalde, Navarralde kazetatik. Mila esker honetz. Eskerrik asko. Oso ondo, oso. Eta orain, Iruñerriko udaletako berriak. Uharterekin hasiko gara. Uharteko udalak kultura batzordean jaietako kartelaren lehiaketaren oinarriak onartu ditu. Kultur koordinakundearen proposamena jaso ondoren, bi aldaketa egin dira lehiaketaren oinarrietan. Alde batetik, uharten erroldatutako pertsonek baino ez dute parte hartu ahal izango lehiaketan, uhartetarren parte hartzea sustatzeko helburuarekin. Bestalde, pertsona bakoitzak kartel bakarra aurkeztu ahal izango du. Kartela aurkezten duten pertsonak gogokoen dutena aukera dezaten. Epea uztailaren 1 eguerdiko ordu 2 arte. Eta Oltzako zendean haur eskolako langileak greban daude maiatzaren 2tik, greba legalean eta alkateak onartutakoa. Horretaz gain, Euskararen eguna antolatuko da maiatzaren 7an. Egitaraua betea izanen da goizeko 11 atxaldeko 9 arte. Eta Iruñean Mendebaldea aurre eskolako obrak eraikin handituaren eta sarrerako markesina berriaren egiturak erakusten dituzte jada. Lanek 1,3 milioiko aurrekontua dute eta eskola osorik eraberritzea dute helburu, espazioak foru araudira egokitzeko. Musika, animazioa, hiriaren erditik eta harresi gorrien argiztapena egonen da gaur San Ferminetako eskaileraren beste maila bat igotzeko. Horretaz gain, hurrengo auzo foroa maiatzaren 11an izango da Etxabakoitz auzoan Nikasio Landa ikastetxeko kiroldegian. Beti bezala bilkura 6:30 izango da Enrique Maia alkatearen eta hiriko eremu horri esleitutako zinegotziaren lehendakaritzapean, Cristina Martínez Daue kasu honetan. Auzoko foroak Iruñeko udalak antolatutako elkarrizketarako guneak dira. Herritarrak beren ingurune hurbilari buruzko proposamenak egin, kontsultatu, ekarpenak egin eta informazioa jaso dezaten. Bertzalde, udalak ikastetxe publiko eta itunduetako lehen hezkuntzako 5. mailako ikaslei zuzendutako Conozcamos Pamplona hezkuntza programaren antolaketa lizitatu du. Hiriaren historia eta hiri bilakaera aztertuz, hiriaren ezagutza bultzatu nahi dute programa honen bitartez. Pailazoak Zibiboxera etorriko dira maiatzako larun batean, txikienei zuzendutako eskaintza ludiko batekin. Zibibox Jus Larrotxak, Zabalguneak eta Milagrosak klaun eta magia ikuskizuna hartuko dituzte. Baita, lanbidearen gakoak ikasteko tailerra ere. Eta Iruñako alkateak Nafarroako endometriosi kronikoko kaltetuen elkartea hartu du. Gaixotasun honek ugalketa arazoak eta
antzutasuna erakin ditzake. Baita ere, ure Iruñako udalak kautelaz bertan behera utzi du 2022ko San Ferminetako kartelaren aukeraketa, webgunearen bidez egindako bozketan iruzurra egon daitekeelakoan. Kartel baten aldeko boto kontzentrazio ezoikoa antzeman da zenbait ordu tartetan. Hau izan da dena gaurkoz magazinean, mil esker Nafarroko euskarazko telebista honetan egoteagatik, bihar gehiago. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.